Kaixo, sei B ataza honetan adimen artifiziala nola erabili zikloko espezialitateari lotutako ideiak sortzeko azaltzea da, bai? Azkenean, zuek ikasleok ideiak sortu behar dituzue adimen artifizialak erabiliz, bai? Zerbait sortzeko, bai? Orduan, ideien zorrerako berariazko prontak nola idatzi erakutsiko dizuet, bai? Eta erreminta desberdinen erabilera adibideak bai? Eta proposamenen valorazioa nola egin ere bai, bale? Orduan, kasu honetan, erabiliko ditugun bi adimen artifizial izango dira Gemini, bai? Dala Googleena, eta Copilot dala Microsoftena, bai? Geminiren kasuan, zer aipatu berdet, hemen ez dituzten gehiagirik jartzen, adimen artifizial edukia sortzaren, hemen dago, nik kontestualizatu inberdet, no? Aurrokoan sei atazan esan da bezala, kontestualizatu inberdet, ideiak argi eta garbi adierazi berdira, bai? Hemen aipatu genuen bezala, bai? Argiak izan berdute prontak, espezifikoak, laburrak, testu ingurua eduki behar du, hitzgakoak, interaktu egin berdet adimen artifizialakin, zerbait sortzeko, bai? Orduan, testu edukiak sortzeko, rol bat hartu behar da, helburu batekin, bai? Burutu beharreko ekintzak eta sortu beharreko edukiak zehatzak izan berdia, testu ingurua deskribatu behar da, eta eskatutako emaitzaren mugak eta baldintzak definitu, bai? Hoi testuak lortzeko eta irudiak lortzeko, irudin mota zehatztea, irudiaren gaia definitzea, irudiaren elementu nagusiak deskribatzea, eta irudiaren doikuntza tekniko espezifikoak zehaztea. Hau nola egin dezaket adibide batekin? Adibidez, gazteleraz egingo dut, gai hau gazteleraz hobeto dagoelako. Orduan, adibidez, orain Geminirin idatziko dio, ikasle bat naizela, leheneko zikloko goi mailako ikasle bat, justu efizientzia energetiko eta eguzki energi termikoko ikasle bat naizela, leheneko mailakoa, eta memoria bat egin behar dudala, erronka bat dudalako, instalazio frigorifiko baten, kamara frigorifiko bat montatu behar dudalako, bai? Orduan esaten diot, egiteko eskema hidrauliko eta elektriko bat, bai? Eta esplikatzeko bere funtzionamendu elektrikoa eta hidraulikoa, baldin eta geldiunea gaza jasotzen, kalderinean gaza jasotzen baldin badago, bai? Orduan, hori esan da, esaten diot, proposatzeko ideiaren bat, memoria hori egiteko, eta proposamen horietan nik nire kasuan esaten diot kalkulatzeko efizientzia energetikoa, RR, bai? Edo kalkulo karga bat egiteko kamara frigorifikoarena, edo DAFO bat egiteko, edo nola kalkulatu tobera bat, hainbat gauza proposatzen dizkiot, eta ematen dizkiot datuak, bai? Datuak, kamararenak, kondizioak, ze temperatura lurrun temperatura dagoen, minus 10 gradutan, kondentsazioa zenbat temperaturatan, eta unitateak unitate kondensadorak ze elementu dituen, bai hidraulikoak eta bai elektrikoak. Eta horren arabera, eskema elektriko bat eta hidrauliko bat egiteko, bale? Hau da, lortu nahi dana erronka honetan, bale? Orduan, hori dana idazten diot, hemen
hemen idazten diot, ¿me puedes dar más ideas para poner en la memoria de este reto? Bai? Orduan, hemen markatu. Hemen markatu hemen da. Bai. Quiero que la información como gora jungo naiz. Bai? Estoy estudiando en primero ciclo superior, de técnico superior, bai, hau da idatzi diot. Bai? Dala hau, eta esaten dit. Bueno, hau ez da. Zein da? Bai, hau da barkatu. Bale, gora jungo naiz. Bai, eta hemen idazten diot. Vale, lehen aipatutako guztia, bai? Hori idatzita gero, veak, hola, es un excelente proyecto para tu formación, te ayudará con el esquema en funcionamiento eléctrico y las ideas para tu memoria. Bueno, veak, eskema hidráuliko bat idazten du, baina, karo, hau era kritiko batean hartu behar da, bai? Hemen azaltzen den guztia, aipatu bezala, ikusi behar da, ea ondo dagoen, bai? Eduki digitala sortzeko lan, ideiak landu eta garatzeko, informazioa modu kritiko batean begiratu behar da, bai? Eskema elektriko eta funtzionamentua azaltzen zaizkit, bai? Eta ziklo de enfriamiento normal esplikatzen du elektrikoki nola funtzionatzen duen, deseskartxeak egiteko garaian, bai? Eta parada por temperatura, bai? Pull down esate zaio recogida de gas edo kalderinean sartzeko nola funtzionatzen. Egia esan oso ondo dago esplikatuta hemen. Baina, bueno, kontrastatu egin beharko genuke hau dena, no? Hemen azaltzen den guztia ondo dago, baina kontrastatu egin beharko genuke. Orduan esaten diot, ¿me podrías hacer un esquema eléctrico de esta instalación frigorífica con esas características? Claro, aquí tienes el esquema eléctrico detallado, eta bueno, eskema bat egiten dit, jartzen dizkit bere simbologiak eta bere gauzak, irudi bat ematen dit, eta bai de potencia eta de maniobra ematen dizkit, bai? Eta jartzen dizkit konexio guztiak zein dira, bai? Baina ez dit irudikatzen eskema, ez dio, dibujame el eskema. Eta hemen aztena programazioarekin, ematen dunez, ez du oso ondo egiten, hemen, eta jartzen dizkit, eta hemen bai, eskema bat azaltzen da, baina ez nahi duena. Orduan esaten diot, hazme una propuesta de actividad para entender el pull down y otro para entender el funcionamiento de desescache por resistencias eléctricas. Eta adibidez oso ondo egiten dit, bai? Oso ondo azaltzen zait, eta oso ondo esplikatu azaltzen dut, bai bata eta bai bestea, bai? Hemen deseskartxearena, eta oso ondo azaltzen da. Orduan, zer ondorio ostatzen da honekin? Hemen azaltzen den guztia, era kritiko batean ikusi behar dela, bai? Ideien balorazioa nola egin behar da, sorkuntza prozesuen ikasleak, gidatzea dela garrantzitsua, azpimarratzea, irakasleok gidatu egin behar dugula ikaslea, eta azken erabakia ikasleana dela gogoraraziz, bai? Eta ideiak baloratzeko gomendioak eman behar ditugula irakasleok, bale? Hortarako, bertan azaltzen diranako zehaztasuna eta sinesgarriak izan behar dutela, bai, fidagarriak, bai, artikulu zientifikoetatik ateratakoak, iturriak iturriak jarri behar direla, gero baita ere garrantzia eta erabilgarritasuna, bai, eki behar du, lortutako ideiak eskatutakoa, erronkan eskatutakoarekin, helburuekin bat etorri behar dutela, eta galderak egin behar dituztu dela, zuek ikasleok, audientziaren interesak, beste ikasleen interesak, galderak eta arazoak konpontzeko kaldiran, edo osotasuna eduki behar dutela, ideiak, jarritako ideiak, gaiaren alderdi guztiekin behar bezala jorratzen aldituen galderak egin behar dezutela,
eta bueno, horrelako galderak egin behar dituzue ikusteko ea ondo egin duzuten bai ala ez, bai, memoria hori. Azkenean, adimen artifiziala erraminta bada, eta erraminta hori ondo erabiltzen jakin behar da, bai, ikuspuntu kritiko batetik, bale? Eta bueno, hemen egin dugun guztia, bai, galderak eta egin ditugunak, bai, ideiak egiteko, bai, bueno, hemen adibidez, ideia gehiago emateko esaten diot, ¿vale? ¿Me puedes dar más ideas para poner en la memoria de este reto? Claro, además de los cálculos y procedimientos que ya has planteado, puedes enriquecer mucho la memoria del reto con secciones de analítica, técnica, eficiencia y documentación. Eta, bueno, hemen adibidez, nik pentsatu gabe nituen beste batzuk azaldu zaizkit, adibidez, control de velocidad de ventilador y condensador, bai? Zer efizientzia aldetikan zer eragingo duen, bai? Kontrol horrek ze impacto ukiko duen la temperatura de evaporación, baitu oso interesantea da, hau galdetzea, ikasleei, edo diagrama presion entalpia egitea, bueno, hau pentsatu nuen, baina bueno, hemen azaltzen zaiteke bai, bueno, ideiak eman ditzazke, bai. Orduan, oso ondo dago idei berriak eukitzeko. Eta, bueno, kopailotekin berdina da, ez? Hemen pronta idazteko aukera dago, bai? Geminin bezala, eta berdina egite, bai? Hemen idatzie kontestualizatu dut, lehen aipatuta bezala, eta, bueno, berak erantzunak ematen dizkit, kasu honetan, eskema hidrauliko eta elektriko. Eta esaten dit, aber zen edudan egitea. Eta nik hemen esaten dut, eskema hidrauliko eta elektriko egiteko en formato de imagen profesional. Eta, bueno, berak eskema hau egiten dit, baina eskema hau ez da nik nahi dudana. Eta, bueno, jarraitu egin berko nuke interaktuatzen, informazio hobea lortzeko. Bueno, eta hoxe da sortzeko erabiliko dudan metodologia, bai? Venga, agur.